Txinako eta gorabidean dauden beste herrialde batzuetako enpresen erantzukizunaren bilakaeran, alderdi deigarrienetako bat da enpresak gero eta gehiago inplikatzen ari direla lurralde ingurunearen garapenean. Inplikazio hori ez da soilik jarduera ekonomikoarekin lotzen, baizik eta ingurunearekiko konpromiso zabalago batekin, garapenaren ikuspegi integrala barne hartzen duena, hala ere. Kontuan hartu behar da garapen ekonomikoa politika publikoen helburu nagusietako bat dela oraindik ere, bereziki garapen bidean dauden herrialdeetan. Txinak argi mantentzen du lehentasun hori, eta azken hamarkadetan lortutako aurrerapen ekonomiko handiek ez dute joera hori aldatu. Aitzitik, garapen ekonomikoa beste helburu sozial batzuk lortzeko oinarri gisa ulertzen da enpresa edo enpresa talde batek lurraldearen garapenean duen inplikazioa azal daiteke faktore objektibo batzuen bidez. Bereziki, enpresen tamainak eta lurralde kontzentrazioak eragin zuzena dute tokiko garapen ekonomikoak enpresaren beraren bilakaeran. Harreman hori ulertzeko ordea, epe luzeko ikuspegia behar da, mendebaldeko enpresa kulturan ez hain ohikoa dena. Testuinguru horretan, Txinako enpresa handien lurralde konpromisoaren atzean bi faktore nagusi daude. Batetik, lurraldearen garapenak epe luzera enpresaren arrakastan duen eraginari buruzko ikuspegia. Bestetik, gobernuak eta alderdi komunistak azken urteotan enpresen gizarte erantzukizuna, eta bereziki lurralde garapenarekiko konpromisoa, aktiboki sustatzeko garatu dituzten politikak. Horren ondorioz, ohikoa bihurtu da azken urteotan gobernuak, enpresa publikoek eta enpresa pribatuek elkarrekin jardutea hiri eta landa ingurunen jakinetan garapen estrategikoko proiektuetan. 2020 arte, ahalegin horiek muturreko pobreziarekin amaitzeko helburu argiari lotuta egon ziren. Helburu hori lortuta, pobrezia murriztea oraindik ere erronka nagusia da, batez ere lurralde garapen ekonomikoarekin eta gizarte laguntzekin lotuta, herrialde aurreratu guztietan bezala. Txinan ere lurralde garapenaren helburuak evoluzionatzen joan dira, hazkunde ekonomikoak ahalbidetzen duen neurrian. Hala ere, nabarmenak dira Txinaren eta mendebaldearen arteko alde egiturazkoak. Txinak helburu irmoak ditu pobrezia sistematikoki murrizteko, mendebaldean aldiz, langabezia eta pobrezia egiturazko maila altuak onartzeko joera handiagoa dago. Gainera, mendebaldean azken hamarkadetan garapen ekonomikoaren helburuak lausotu egin dira, ikuspegi ideologiko postmodernoen ondorioz. Txinan ordea, joera hori ez da antzematen. Alderantziz, zientzia, teknologia eta ekoizpenaren garapena modu esplizituan eta estrategikoan bultzatzen jarraitzen da.